Atomo bat. Diskurtso merke baten atomo bat ote naiz, jabego pribatu baten azaleran, interneten beroaz bizi den, egoa instituzioen laudorioek soilik puzten dioten, bigarren gorputzen perimetroan izuez erditzen den, eta aseezina den gozeak eragindako gabezien atomo bat ote naiz. Atomo bat poesia errezitatu diguzu elkarrizketa honi hasiera emateko. Eskerrik asko, Lizar Begoña, txap edabidearen gonbitea onartzagatik. Jabego pribatu baten azaleran interneten beroaz bizi den atomo bat errezitatzen entzun zaitugu. Zakit atomo bat edo akaso interneteko hizkera gure gara ekarrita tera, giga edo mega bateko kilobait bat. Behar bada poesia hau edo poesia honek deskribatzen du gutako bakoitza garenaren neurria edo irudikatzen du? Bai, baliteke, eta egin duzun konparazioa horre mega edo bait hoiekin. Ere bai, azkenean atomo erabili nuen horrelako partikula edo isolatu eta txiki bat konparazio hori erabiltzearren. Eta bai, izan liteke gure garaiaren metaforantzeko poema. Itzen uberanen aurki ditzakegu zure aztarna batzuk. Bai. Zitzek bloga esango genuke ez, tarteka zure literatur ekarpen berriak eskaintzen dituzu. Eta Donostia Kulturaren poesia sariketara aurkeztu eta saria irabazi eta horren ondorioz Aro Behilegia liburua argitaratu da. Zer modu sentitzen da literatur gile ospetsuek zure izena famatzen dutenean? Jo, azkenean hori, darodaz, nio hasi berria, baina horrelako literaturgileek aipatzera nire izena eta nire poemak eta kritika hutsak entzutea ere bai, niretzako da oso, ez dakit, eskertzekoa, eta, klaro, poemak azkenean idazterakoan bakarrik, eta ikusterakoan daukatela horrelako heltzen direla, feedbacka edo jartzuna ez? Eta kritika entzutea soia ere bai niretzako da oso eskertzekoa. Eskerrak idazten dudan aldi oro, zer nintzateke bestela, zer zinateke zu? Eskerrak osasun kontuagatik bada ere idazten dudan. Non harrapatzen zaitu zu inspirazioak idazten edo? Idazten hasi nintzenean egia da harrapatzen ninduela edozein momentutan eta usten nion inspirazioari berak ni harrapatzen, moduren baten. Eta igual momentu desegokietan ere bai ateratzen nuen idazketa, baina gaur egun gehiago izaten da irakurtzen, buru bat hartu eta irakurtzen dudanean, momentu horiek izaten dira oso emankorrak edo, inspiragarriak. Beraz, liburu bat irakurtzen eta ondoan boligrafoa, papera eta ideiak ateratzen dituzu. Bai, edo kultura kontsumitzen dudan bakoitzean, normalean izaten dut horrelako, ez dakit, fruitu ateratzen diot horri, askotan. Baina hor ikusi entzun irakurri dezunagatik edo formengatik edo? Igual, sentiarazi didaten loratzen da, esango dut. Zerbait horre ikusi edo lekuz kanpo uzten hau, igual kontsumitzerakoan zerbait, eta sentimendu horrekin idazten dut. Izan daiteke hitz bat, izan daiteke segun nola zeharkatu nauen. Konexio globala, wifia, olako hitz asko agertzen dira liburuan. Eta badago pasarte bat oso esanguratxo iruditu zaidana, eta pentsatzen dut ez dela belaunaldi baten kontua baizik eta dela gaur egun bizi dugun arau digitalean gauden guztion sentimendua, eta
Zuen zoriontasunaren kausak oihukatzen dituzue plataforma sozial guztietan, eta oihuaren ostean erantzunik ez badago, eta txaloen ordez igiltasuna eta bakardadea. Ezakit laik bila antxietatez jota bizigaren askotan, eta behar bada, pantaiaren aurrean sortzen da ispilu horretan, noizbait edo behin baino gehiagotan agertzen da behar bada gure miseria, momentu horretan. Bai, eta izan ere horri egiten diote referentzia poema horretan. Hau azkenean ere bai da nik sentitzen ditudan gauzak eta horregaitik idazten ditut. Ez da kritika, hirugarren pertsonei kritika bat. Nik ere sentitu ditudan gauzak izan dira eta horren ondorioz idatzitakoak. Eta bai, antsietatez bizi dugu hori, txalotze hori edo zure bizitza kanpotik ikusia, hori, txalotze, kanpoko txalotze horren bila gabiltzala, hori da apur bat. Zer dian gauza batzuk nor diren sentitzen dira jasotako laiken arabera, ez? Bai. Izan daiteke, Instagramen edo loko saletan, ez da? Bai, eta gero eta, hori ez da berri bat, baina gero eta behar handiago daukagu gauza hauekiko. Zure poesia liburuan niretzat gustukoa izan dena da, aipatzen dituzula ez oso toki estankoak edo absolutuak, baizik eta transizio hori ez, eta adibidez momentu batean irakurtzen da letra hauek eta sukaldetik komunerako airea, edo irleen arteko edo artxipilagoen arteko negatiboko zona hortan transizio hitza ere uste erabiltzen dezula, eta niri burura etorri zait olakoak irakurtzean, gure garaian behintzat Sofia Coppolak egin zuen film bat, inglesezko adiera bat erabilizuen, eta Lost in Translation izenekoa. Ezakitze zu Izar Begoña Twitter kontu bat irikiko bazen ondoan jarriko zenuken Lost in Translation edo identifikatzen zean esaldi horrekin? Itzulpen literala litzateke... Bidean galduta, ez? Bidean galduta, bai. Bai, eta aipatu duzuna... Erreparatzen diezulako bide horri, ez hemen edoan nagoen, baizik eta bidean batetik bestera noan tarte horretan. Hori da, eta inklinazio posturak eta horrelako tarteko egoerak iruditzen zait modu baten bai defini dezaketela gaur egun ditugun joera asko. Inoiz bukaerara heltzen ez garen sentsazio hori, beti pluraltuak edo horrelako kutsu hori sartu nahi nion ere bai. Eta zuk aipatu duzuna bai, tarteko. Ezakit zure 2008 bateko Lizar Begoñaren deklaraziotzat har daitezkeen bi poesia zehatz, berbada, nola esango nuke, literarioak izanik ere ez diain poesia baizik eta narraziora gehiago gerturatzen dienak eta dia infinitura begira dauden hauntzak eta izan nahi nuken guztiaren saiakera. Bai, egia da daukatela izaera nahiko sententzia izaera bi poema horiek. Eta nik esango nuke, lehen aipatu da moduan, normalean izaten da nik sentitutako gauzak, baina askotan eta unibertsalak. Azkenean nik sentitu dezakedana, sentituko dute nire belaunaldiko askok. Eta bai sententzia bezala edo deklarazio moduan ere irakur litezke. Eta lehen pertsonan singularrean idatzita dago, logikoki, baina bigarrenko persona plurala ere invokatiboa edo maiz erabiltzen da. Baina badago tartekalako giro bat, gidoietan oten da bezala, eta niri aldi bat geratu zitzaidan oso hiltzatuta, eta ez doalako hildo batean, eta batean irakur daiteke zuk adibidez bazenekien idazten nuela. Bai, azkenean hor irakurle bat nago seinalatzen, eta izan liteke irakurlearen ausentzia hori. Eta azkenean idazte prozesuan zehar irakurleak datoz, badoaz, batzutan, ez dakit, nire idazketak egongo dira hortik bananduta edo
baina ni beti egon ninteke idazte sentimenduarekin, edo beti naiz idazle, komila artean, baina irakurlea ez dago beti. Orduan horri seinalatuz irakurlea zu. Eta Bilborrokoen gaude musikaren tenploetako batean. Eta ara Bilboko San Francisco izeneko poesia bat ageri dela Aro Behiegia liburuan. Drogak, putak eta katuak. Bilboko kale nagusia ezberdina da. Azal iezaguzu pixkat poesiari nondik norako. Poema hori anekdota batetik sortuta dago, nik bizi izan nuena, baina azkenean da radiografia txiki bat, Bilbon ikus daiteken desberdintasunaz, San Franciscon dagoen egoera, kale nagusiko egoera, eta ni ere ez naizela mundu, ez naiz San Franciscokoa, nik ez dut bizi azalean. Orduan nirekiko kritika bat, ni non kokatzen naiz hemen, zen nik ez dakit realitate hau, baina Bilbo hori ere bai keinu bat edo, Bilboko egoera edo... Beste gu hori begirakoa egindakoa da, edo beste gu horiek kontutan hartuta. Bilbo bizi dezuzuk? Bilbora maiz etortzen zara? Bai, orain gutxiago. Hala beharrez, bai. Baina bai, azkenean hemen dago kultur saltza guztia hemen egoten da, eta hori, aukera bakarrenetarikoa izaten da hurbiltzea, antzerkiak, erakusketak eta bestelakoak kontsumitzera. Zure liburu honen enbor nagusia, hori buruz ere hitzin genuen, nolabait internet, aro digitala da, baina badaude beste adar batzuk edo, eta horietako bat bada sexualitatea aipatzen da ere liburuan. Bai, hori, adar nagusia teknologia da, baina gero ere bai, ni zeharkatzen nauten beste gai asko sartu ditut, eta ez dakit, askotan impultsoa daukat horrelakoak ere idazteko, eta keinu bat horrelako sexualitateari, eta gaur egun sexualitatea, sexua, maitasuna ere nola bizi den nire azaletik eta azal orokorretik. Eta orain arte, idatzi duzunaz edo aritu gara, baina zuri irakurle modura zer da interesatzen zaizuna, zer aholkatuko zen diguke? Okerrez banago eskuartean bigarren liburu bat ekarri duzu. Bai, ekarri dut Oteizaren Itziar elegia liburua. Eta hori, zure galderari erantzunez, irakurle moduan zer bilatzen dudan, nik uste lekuz kanpo sentitze bat, kontsumitzen dudanean horrelako kultur produktu bat, esan daiteke, gustatzen zait sentitzea lekuz kanpo, igual ez ulertzeko puntoraino heltzea. Irakurle idazleak nolabaiteko langa bat jarri behar dizu zuri. Bai. Eta ostean itzuli, behar bada itzuli. Edo ustea nigan, igual hilabete oso batean zehar horrelako sentsazio bat, eta adibidez liburu honek eragin zidan. Utzi ninduen guztiz lekuz kanpo, eta itzuli barra izan naiz 20.000 bider, eta oraindik nago etekin ateratzen liburu honetatik. Eta Oteizarena da, eskultore bezala dago ezagututa, baina badauka poesia liburua badibidez, eta oso polita, berezia, eta ez dakit. Badago paralelismoa ere zure arte mundua ikasitakoa zea, oso zure masterra ere arteari buruzkoa da, eta letren munduan murgilduta zabiltza. Bai, horre daukat, azkenean erosoen sentitzen naizen disiplina edo eremua da idaztea, eta arte derretan sartu nintzenean ja neukan idatzita zerbait, eta ibili izan nintzen. Eta irudiarekin daukat beste harreman mota bat, oraindik apur bat lan handiagoa egin behar dudana, ez dakit dira bi niretzat, baina kode berdinak bai partekatzen dituzte.
Zure apalategian, orduan, bestsellerrak ez ditugu topatuko, ez da? Bueno, baten bat, igual bai, baina gitxi. Novela historikoa eta hainbeste famatzen dituzten novela horiek, Gasteizen kokatuak, o Bilbon kokatuak, edo, ez? Baten bat igual egongo da, baina gitxi. Aha. Esan dugu nolabaiteko langa bat aurkitu behar dezula, horrek nolabait zuri intelektualki zerbait ona emango dizulakoan edo hori da aurkitzen dezuna edo? Hori da, igual nigan sortzen denean horrelako apurketa bat, hori da interesatzen zaidana. Eta horrek egiten dit aurrera ez edo impultso bat hartzea eragiten dit eta horrek kitera eragiten zaitu? Bai, kokatzera nire burua nik espero ez ditudan gune batzuetan, eta hortik hor ni neu ere harritzen naiz irten daitekeena, da elikatze modu bat. Pozten ez, egon daiteke behar da musikari bat edo norbait kontzertu badera doana eta gogoko duen instrumentista ikusten duenean esaten du, jo, eta honek hau egin da gero nik zer arraio egingo dut, ez? Zu aldiz kontrara, zuri horrek motibatu ite zaitu idazteko. Bai. Eta orduan, aro behiegia irakurlaren unea da, zurea ja bukatutakoan izan zen, ez? Orain zure unea zein da, zertan zabiltza? Bueno, orain idazten jarraitzen dut. Nire erritmoan ez dut ere behartzen askorik, baina bueno. Eta banabil zerbait idazten forma hartzen hasi den poemak ere dira. Eta batzuk erreferentzia asko ere baditut. Azkenean uste dut oraindik asko irakurri behar dudala. Oraindik behar dut hori referenteak eta ezagutu gehiago. Orduan hortik asko elikatu naiz. Eta hortik du apur bat liburu idatzi hauek. Eta beste arte jardueretan bezala, normala lehenengo liburua, lehenengo diskoan, barrutik ateratzen den hori atera eta gero, bigarrengo diskoa, bigarrengo liburua, zailagoa da, gehiago kostatzen zaizu idaztea, gerozta gehiago kontutan hartzen duzu aurrean egon daiteken irakurleak behar badaia exigentzia bat baduela zurekiko, horrek kezkatzen zaitu? Bueno, egia da, bai pentsatu dudala asko horretan. Azkenean hori liburu baten argitalpenak pauso asko ditu, ere bai kritika jasotze hori ere eragina dauka nigan, eta bai proiektatzen ditut beste modu batean gauzak, lehen egiten nuen, eta blokeatu nahi apur bat momentu batzuetan, beste batzuetan esperientzia txikia apur bat gehiago daukat, ez dakit. Bai ezberdin, eragin nau, modu batean edo bestean, banagoia zeharkatuta. Zer da zuretzat orain orduan idaztea eta etorkizunean zer izaten nahiko zenuke? Lana bada, ez dago lan modura kontsideratuta igual gizartean, baina bueno, bada lana eta niretzako konpromiso maila bat bai eskatzen du. Eta, ez dakit, etorkizunean gustatuko litzaidake jarraitzea honekin. Igual ondo dago ere bai ez hartzea lan eremu ofizial eta tinko batean, ze horrek ere mantentzen nau apur bat nire buruaren jabe idazle moduan. Italian onaldi bat egin zenuen, bai. Erasmusarekin ez, Erasmusa egitea joan zinenara. Eta hemen zaudenean zer dezu handik falta motatzen dezuna Italiatik eta alderantziz ere Italian zinenean, hemendik zer da falta motatzen zenuena? Zintzoa izeteko eta lagunak eta jendea. Baina, bueno, hizkuntza ere, orain gaudela apur bat horren inguruan, hizkuntza da aprezio handia, italierari hartu diote aprezio handia eta asko gustatzen zait. Hiztuna zara ere, italieraz ere? Bai, bueno, hor nabil, bai.
Lizar, eskerrik asko eskaini diguzun tartegatik eta errezitatuz hasi duzu elkarrizketa. Eta bukaera ere, zer hobea zure poesia bat zure ahotan irakurtzea baino. Armarik erabiltzen ez dugun soldadu eta kolonizatzaileoi buruz eta lehenengo persona pluralean esaten dut. Plazeraren lehen imperioa poesian. Ez dugu azalduko, zuzenean errezitatuko duzu. Abez. Ederki eskerrik asko. Mi esker zuei. Plazeraren lehenengo imperioa. Soldadu eta kolonizatzaile berriak nor diren galdetu du. Armekin espada ere, ia nortzuk diren lurraldeen okupatzaile berriak. Nortzuk hegaldi merkeen erosleak, Marrakesen zuzia edo Nepalen hamburguesa jaten dutenak. Nortzuk dira, nortasun baten bila, batek daki nondik ekarritako arropekin janzten direnak. Saharako desertuan, in English, Wi-Fi eskatzen dutenak. Gerra bestelakoa dela esan du. Soldadu berriak esporak moduan planeta osotik edatu direla. Eta euren buruen kontzientziarik gabe ugaldu direla kolonizatzaileak. Eta horiek gu garela. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.